Haika mutil jeikia di, argia den miradi, baina usia argia da, kuroilarra kanpoan da. Haika mutil jeikia di, argia den miradi. Haika mutil jeikia di, zurik baden miradi, baina usia... Kaixo laguno, eta jaso besarkaderik beroena topasetik. Ostiralero bezala, gazan batuko zineten zuen elkartasunaz espetxeak indarrez betez. Ziegetaraino iristen den indarra epelaz, muruetan arrakalak irekiz. Hilabete honetako azken ostiralean, gazten mugimenduak kolorestatu du foruen parantza, eta horregatik bereziki, esparruz esparru borrokan diharduten eta antolakuntzan sakontzen darraiten gaztei upadarik gogorrena iritziarazi nahi dizuet. Zeniderik zein elkartasuna adierazteko nekerik ez duen gazteiztarrik ahaztu gabe. Gure herriaren askapenaren bide luzean, gazteok ilusioz eta irudimenaz betetako haize bufada izan behar dugu. Askatasuna, herriaren hitzaren errespetarazteaz baino haratago doan, sakonagoa den lorpena bezala ulertzen jarraitu eta ideia horretan sinetsita iraultzarako bidea egin dezagun. Bil gaitezen, eztabaida dezagun. Identifika ditzagun gure auzo eta kaleak, gure harremanak, gure osasuna, gure herria, hau da, gu geu kontrola hartu. Eta molde zaharrak erreproduzitzera kondenatzen gaituzten kate ikusezin bezain astunak apurtu. Jarrai ditzagun asmatzen kate hauek apurtzeko bideak. Gure buruak aska ditzagun, ez baitago pertsona askerik gabeko herri askerik. Iraultza ez baita biharko egun zehatz batean helduko. Gu handikasi eta atzo eta gaur borrokatutakoaren eta eraikitakoaren ondorioz baizik. Beraz, fora beldurrak. Lan egin dezagun, barre egin dezagun boterearen kontura, sindikatu dezagun jasanezin bihurrarazi arte. Urte luzeetan bezala, bideak jorratzen asmatzen dugun heinean, errepresioari aurre egin behar diogu. Espetxearekin jasarriko gaituzte, lan politikoagatik zigortuak izango gara. Porra kolpeak banatzera bidaliko dizkiguten bertzenarioak. Edabideen gure kontrako erabilera lotsagabea jasan eta burugabetzak jotzen gaituzten jarrera paternalistak jasan beharko ditugu. Baina gero eta lagun gehiago erakarriko duen atzera bueltarik gabeko borrokan jarraitu dugu orain arte. Eta jarraituko dugu, ez gaituzte geldituko. Auzoetako asanbladak, emakume taldeak, gazte independentista eta sozialisten mugimendua, askatasun sexualaren aldeko kolektiboak, gaztetxeak, presoen aldeko taldeak, ekimen antidesarrollistak, elkargune internazionalistak, eskubide zibil eta politikoen aldeko mugimendua, elkartasuna bera, sortu edota indartzen jarrai dezagun, eta auzolanean murgil gaitezen. Baiturik gaituztenok herri mobilizatuak eramango gaitu bueltan, eta mugimendu geldiezin horretara batuko gara. Denon artean, Euskal Herri eder bezain askea eraikiko dugularik. Elkarturik izugarri indartsua garelako JK irabazi arte, amnistia eta askatasuna. Ekaitza maniego Euskal Preso Politikoa, topasen 2008ko azarra. Euskal Herriko txoko ezberdinetako hainbat gazteek ekimen bat burutu zuten sententzia salatzeko asmoz, eta 8 errepidea moztu zuten ertzaintzaren jarrera oldarkorrari aurre eginez. Gazte hauek Gipuzkoako auzitegian izango dira epaituak, otsailaren 21ean desordenez publikoz akusaziopean. Eta 2007an atxilotuak izan ziren hainbat gazte gasteiztarrek prozesamendua izan dute salbuespen auzitegi den Auzitegi Nazionalean. 2009an segiren kontra marrazka epaile faxistak burututako makrosarekadan atxilotuak izan ziren 39 gazteei eskaera fiskala heldu zaie, bakoitzari 6 urteko kartzela zigorra eskatzen zaielari. Errepresioak bere horretan dirau, eta horren adibiderik argiena egun burdin artean edo erbestean dirauten gazte-gasteiztarrak dira. Hilabeteko azken ostiral berezi horretan bezarkadarik beroena zuentzako.
zorionez, aurten pasarte gozoren bat ere izan dugu. Aiala, Igarti, Bergoi, Ainoa eta Mofi gure artean ditugu. Berriro ere borrokarako prest. Aipamen berezia egin nahi diegu gaurkoan Auzitegi Gorenaren zain dauden Oreretako gazte independentistei. Auzitegi Nazionalak 6 urteko kartzela zigorra ezarri ostean, edozein momentutan Auzitegi Gorenaren epaia jaso eta kartzeleratuak izango dira. Baina Gasteizen elkartasunak ez du etenik. Etenik ez duen bezala, oharsaldeko gazte hauen borrokarako grina. Duela urte kontaenetan duen Gasteizko ekaitza maniago gazteari elkartasuna eta babesa adierazteko, eta gaur urte pasatuta berriaren gara Gasteizko fronteetan oharsaldeko gazteari ere elkartasun eta babesa adierazteko. Edozein jendartetan gazteria da aldaketaren motorez, eta horregatik sistema ere horren konsiente da, eta horregatik kolpatzen gaitu. Gazteria azken urte eta markadetan kolpatua izan da etengabe Euskal Herrian. Araban ere badaukagu gazteriarekiko zapalkuntzaren berri, izan ere datorren hilabetetan 10 gazte izango dira epaituak Audientzia Nazionalean, eta guztien ingatik, oharsoaldeko gazteei gure elkartasunen beroena eman diogu eta erarazen diogu eta gure etxeko ateak irekita bazterrena egin. Kaixo arratsaldeon, horretako txoko pratika eskarrak ematea beste egitzeko beratzen, Gasteizko guztiei, bereziki Gasteizko eta Arabako gazte guztiei. Denon artean lortuko dugu benetako gazte agresiboan ere egitzia, denon artean lortuko dugu gazte bat gehiago espetxeratu ez izan dira, txilotu ez izan dira, jarraitu ez izan dira, eta hoxe hau dela gehiagia, medikan eskarrak ematea beste ikanez, eta aurrera iraziko dugu. Urriaren hasieran abiatu genuen gazte zukua prozesua Euskal Herriko txoko ezberdinetan. Gazte antolakunde berri bat sortzeko asmoarekin. Geroztik, hainbat asanblada burutu izan ditugu Gasteizko auzo eta gune ezberdinetan. Algunos pensaban que mediante la represión conseguirían terminar con una juventud rebelde, insumisa y luchadora. Sí, sobre todo luchadora. Y es que a pesar de todas las cazas de brujas que han hecho contra nosotros, seguimos aquí, más vivos que nunca, dispuestas a dar lo más íntimo de nosotros, como anteriormente lo hicisteis y hoy lo hacéis muchas de vosotras. Urrian zehar gazte antolakunde berriaren oinarri ideologikoak zehaztu genituen, iraultzarako lehenengo harria jarriz. Bertan, sistema kapitalista patriarkalak sortzen dituen zapalkuntza ezberdinak aztertu genituen. Horiei tinkotasunez erantzun eta alternatibak sortzeko beharra ondorioztatu genuelari. Gazte autu importantea egiten ari gara. Euskal Herria aske bat sortzera goaz. Amorrua gure zainetan sufritzeaz naskatu gara, eta matxinadak sortzen duen berotasunak garaipenerako indarrak emango dizkigu. Una nueva organización juvenil, que responda al nuevo ciclo abierto en Euskal Herria, que recoja los frutos que nos han dado todos estos años de lucha. Una organización juvenil que no nace de la nada. Una metamorfosis que sabe quién era, quién es y quién quiere ser.
Azkenengo eztabaidetan, Euskal Herriak bizi duen ziklo politiko berriaren inguruan hausnartzen aritu gara. Egungo aukerak eta arriskoak aztertuz, eta horiei zelan aurre egin zehaztuz. Ondoren, gazte estrategia definituko dugularik. Momentu historikoa bizi dugu, eta gazteok inoiz baino indartsuago jaiotzeko prestatzen ari gara. Borrokak eta kolektiboak sortzen duen indarraz jabetzen ari gara azkenengo hilabeteetan. Eta garetu ezin den sentsazio horrek garaipenera eramango gaitu. Una vez terminado el proceso de creación de la nueva organización juvenil, cuando los y las jóvenes independentistas y socialistas de Euskal Herria estemos ya organizadas, será imprescindible la aportación que la juventud haga a la representación de los y las presas políticas vascas. Es por eso que hoy estamos diseñando esta aportación y la dirección de la misma. Para terminar, queríamos recordar que ya queda poco para volver a llenar las calles de Bilbo. Por ello, queríamos hacer un llamamiento a todas y todos para que cada uno aporte lo que pueda de cara a difundir el llamamiento. Gazteok argi daukagu, orain eta gazte antolakundea berria sortzen dugunean, presoen aldeko borrokan lehenengo lerroan izango gara. Euskal preso eta ieslariak etxeratu arte borrokan tinko. Gora Euskal preso eta ieslariak!